Malerrekako, Bortzirietako eta Baztango merkatari eta ostalariendako hainbat zerbitzu eskaintzen dituzte doan bertako euskara zerbitzuek. Ostatu edo dendarako irekita eta itxita kartelak. Zuk nahi duzun moduan erabiltzeko kartel mutuak tamaina ezberdinetan. Ordutegiak modu elegantean jartzeko kartelak. Kristalean edo nahi duzun tokian jartzeko pegatina eta mahai gainekoak. Merkealdietarako kartelak. Itzulpen eta zuzenketa zerbitzuak. Dendan edo ostatuan eman nahi duzun informazioa euskaraz paratzen lagunduko dizugu. Hori guztia, doan. Zerbitzu horietakoren bat jasotzeko jo zure eskualdeko euskara zerbitzuetara edo deitu telefonoz. Malerrekan, 948 4 1 7 6. Bortzirietan, 948 634 1 2 bortz. Baztanen, 948 5 006. Erabili euskara zure ahozko eta idatzizko komunikazioetan. Bezeroek eskertuko dizute.